sirènes a commencé l'année dernière. Ça consiste en fait à les sensibiliser un peu à la contamination des océans, parce que c'est un problème qui est actuel, et comment on peut en parler notamment à travers les arts. Ce projet part de 3 parties, Cristina Enea, la mairie de Pamplune et Malandain Balebiarritz. Du coup c'est trois parties du Pays Basque, et aussi c'est en 3 langues. C'est en basque, en espagnol et en français. Itsaslamiak proiektu hau Cristina Eneak proposatu zigun Agenda 21ko bileretan, eta hasieratik ikusi genuen aukera paregabea zela guk ikasleekin lantzeko, ez? Era honetan ikusi aldute zer den edo zein den itsasoan dagoen arazo nagusia, plastikoena alegia, eta aldi berean dantza edo baleta den jarduera hau pixka bat gertutik ezagutzeko aukera izango zuten ere. A la hora de diseñar la unidad didáctica hemos tenido en cuenta el punto de partida, que es el problema de los plásticos en los océanos. Y lo que buscamos es trabajar un poquito desde la ciencia, desde el medio ambiente, pero a través también del arte, de los sentimientos, de lo que nos emociona. Lo que intentamos es llegar a más gente y llegar de una manera mejor, más eficiente. Proiektu honetan gure asmoa izan da ikaslei erakustea zer den ozeanoa bi ikuspuntu ezberdinetatik. Nire aldetik nik azaldu zer den ozeanoa, baina ikuspuntu zientifiko batetikan. Azaltzen ozeanoen ezaugarriak, ze garrantzia daukan ozeanoak gure bizitzan, eta Joneren aldetik berak azaldu du ozeanoa, baina ikuspuntu artistiko batetikan. Une première partie où je vais dans les écoles et je leur dis de comment s'inspirer des animaux marins pour créer de mouvements. Parce que bon, la danse, souvent, surtout pour les petits garçons, c'est souvent un stéréotype. Voilà, ils ont ça de la danse classique, c'est quelque chose de très rigide, alors que non, pas du tout. Artearekin, dantzarekin, hain zuzen ere, baletarekin, zu jorratzen dituzu nola mugitzen zean, mugimenduak, eta behar bada mugimendu hori egiterakoan, errepikatu dezakezu itsasazpian dauden animalien mugimenduak. Behar bada zu fijatzen baldin nola mugitzen dian, konsiente zea, han badagola bizitza, eta batez ere, ze eragina, ze kaltea egiten ari diogun beraiei. Orduan, interesgarria da esploratzeko bide berri hauek, nolabait lortzeko emaitz interesgarri bat, eta da jendea konstiente izateko, babesa emateko. Après, ils viennent voir le spectacle. Donc ils ont la chance d'aller dans un superbe théâtre, Víctor Eugenia, qui est magnifique. Aussi pour qu'ils voient que les spectacles, c'est ouvert à tout le monde. Ce qui est génial, c'est que les enfants voient le spectacle, mais ils peuvent aussi ensuite poser des questions aux danseurs, et souvent les questions portent effectivement sur la danse, mais aussi sur les problèmes environnementaux. El año pasado quisimos participar, no tuvimos la oportunidad, este año lo hemos conseguido y veníamos muy ilusionados y es la primera vez y nos ha sorprendido muy positivamente, porque yo creo que les motiva mucho a ellos y aparte la belleza que aporta al tema, ¿no? Que al final es un tema muy triste, y el darle este punto de belleza y trabajarlo desde el arte me parece muy bonito y motivador para ellos. Bueno, entonces, en Donosti, ¿qué tal el espectáculo? Muy guay. Et une fois qu'ils sont venus voir le spectacle au théâtre Víctor Eugenia, je retourne dans toutes ces écoles pour leur enseigner des extraits de la chorégraphie qu'ils ont vue. Donc on fait tous des sirènes, des sardines, le poulpe. Voilà. Donc une fois qu'ils ont vu ce spectacle, l'année dernière ils étaient très enchantés et on a réussi à casser un peu ces barrières de la danse. Ils étaient tous très entreprenants et très curieux, et à la fin même c'était difficile de les faire arrêter parce qu'ils voulaient continuer.
Normalmente se trabaja en la temática de educación ambiental en las asignaturas de ciencias naturales, geografía e historia, pero intentamos también aportar materiales que puedan trabajar en lengua, en matemáticas, en lengua extranjera, lengua castellana, etc. El profesorado dispone de todo el material necesario, de las explicaciones, y durante el programa educativo dispone también de nuestro asesoramiento y nuestro contacto. Se le pide, se le solicita que organice en la medida de lo posible varias asignaturas que trabajen simultáneamente y con enfoques diferentes la temática de la contaminación de los plásticos en los océanos. Kanpaina hauekin lortu nahi genuna zen pixka bat, pixka eta hausnarketatik ekintzara pasatzea. Oso desberdinak eta oso anitzak izan dira aurkeztu dituzten kanpainak. Batzuk edukien aldetik jorratu dute gehiago akademikoki, pixka bat sakondu dute. Beste batzuk arte plastikoaren bidez, eskulanak egin dituzte, edo eskultura modukoak, eta beste batzuk pixka bat ere bere irudimenari edo espresioari lekua emanez, dantzaren bidez adierazi dute, edo abestuz, adibidez rap txiki bat daukagu. Bai irakasleen aldetik eta bai ikasleen aldetik oso balorazio ona jaso dugu. Kanpaina hauek diseinatzeko garaian asko inplikatu direla eta oso ondo pasa dutela, eta pixkat hori zen helburua. La educación medioambiental para los niños de la eurorregión, las niños de las 3 regiones de la eurorregión, es muy importante para nosotros. Consideramos que además la danza es una manera muy original y muy eficiente y eficaz para esta educación medioambiental, y que sean niños de las 3 regiones los que puedan disfrutar de este espectáculo, a la vez que aprenden cosas nuevas para la problemática del plástico, la problemática de la contaminación que tenemos en nuestro litoral y en nuestro océano, nos parecía muy interesante. Niretzat esperientzia izan da oso ona, oso polita, eta egitea zerbait berezia eskolan. Iruditu zait oso polita eta mezu oso polit bat ematen duela. Errepikatuko zenuke horrelako? Bai, noski baietz. Je pense que ce projet il est important pour ces jeunes, pour les étudiants, parce qu'il permet de découvrir 2 choses. La question écologique, l'importance de l'enjeu et évidemment cet art qui est la danse, de pouvoir découvrir cette conscience du corps. El arte es una manera de comunicar, la danza es una manera de comunicar, es a través de imágenes, a través de movimiento, y si pensamos el medio ambiente está siempre en constante movimiento y tenemos que ser dinámicos y respetuosos con respecto a eso. Fossil, c'est un peu une suite de sirènes, c'est-à-dire que on a laissé un peu la mer couverte de pétrole et de plastique, et l'idée c'est un peu comme ça qu'on commence Fossil, une mer de pétrole, de plastique. Et puis au final, la question c'est de revenir à la nature. Je pense que le fait d'avoir plusieurs institutions qui collaborent, ça donne de la crédibilité à un projet qui est relativement important maintenant, évidemment. Donc c'est aussi d'inspirer peut-être d'autres institutions à rejoindre ce projet, à soutenir ce projet, pour que ce soit encore plus valorisé et puis pourquoi pas s'étendre plus loin que la région du Pays Basque et l'Aquitaine, peut-être d'étendre ça au niveau européen.